2005 dakizuen bezala, legalki gutxi gora bera beste herritarrekin berdintasuna lortu egin genuen, ezkontzeko eskubidearekin batera, baina horrekin haindikan gelditzen dire hutsune legalak eta batez ere ziurtatzeko ditugun eskubide horiek bermatu egiten direla gizartean. Nik uste dut oztopo nagusiak hasten direla nera bezaroan. Iristen da momentu bat, non 12 urte inguruan ja aurren bizitzan ja estereotipoak sartzen diren, aurre iritziak sartzen hasten diren, eta hor ja aurren mentalitatea aldatu egiten da, eta batzutan estereotipo horiek beste aurka erabiltzen dituzte, ja aniztasuna ez dute gauza positibo bezala ikusten, baizik eta beste aurka erabiltzeko zerbait bezala. Arlo sozialean gauza asko gelditzen dira egiteko, gehien bat eguneroko bizitzan eta aurre iritziak puskatzekoan, jendeari informazioa iristarazteko. Hezkuntzari ere ematen du garrantzia handia. Orain arte lan egin dugu gehien bat, bigarren hezkuntza, zertzo bailen hezkuntzan, baina gure planteamendua da aurre hezkuntzatik hastea. Aurrei lagundu behar dugu, beraien ibilbidea egiteko, inongo erreritzerik gabe. Aurrak atera dezan bere barrutikan dagoena. Elkarteak eman ditena da garapen pertsonal ikaragarria eman dit, asko hazten zara, ideia berriak sartzen zaizkizu, jende berria sartzen da zure munduan. Azkenean mundu berri bat irekitzen zaizu ez, edo txamponaren beste arpegia ikusten duzu. Asko laguntzen dizu LGTB edo homosexual izan da, zu bezalako pertsonak ezagutzea erreferentea ematea da zure bizitzan, eta azkenean erreferenteak oso beharrezkoak ditugu bizitzan aurrera jarraitzeko. Elkartearen helburuak batetik dira berdintasun legala eta soziala lortzea, ez ikusgaitzak bihurtzea, ez hor egotea gizartean arlo ezberdinetan kontutan hartzea LGTB kolektiboa. Gu pentsatzen dugu emandako paso guztiak ez dira bakarri ongarriak LGTB-ko jendearentzako, baizik eta gizarterako ere.